Ni Oskar Matute naiz, Alternatibako bozeramaile nazionala, eta nirekin ondoan Ana Etxarte, Alternatibako bozeramaile nazionala bebaita atzean, Alternatiba Koordinadora Nazionala, kideak. Buenos días, empezamos la rueda de prensa. En la mesa estamos Ana Etxarte y yo, portavoces de Alternativa, y junto a nosotros y detrás, en este momento, miembros, compañeros y compañeras de la Coordinadora Nacional de Alternativa. Yo voy a leer el texto en euskera, Ana va a leerlo en castellano y luego si hay alguna pregunta o alguna cuestión que no haya sido referida en el texto pero queráis preguntar, pues la responderemos, ¿de acuerdo? Alternativaren 7. Asanblada Nazionala. Aurreko Asanblada Nazionaletik igaro diren hilabeteetan aldaketa ugari gertatu dira gizartean, ekonomian zein politikan, Euskal Herrian eta nazioartean ere bai. Zalantzarik ez dago maiatzaren 22ko hauteskundeak mugarri izan direla testuinguru politikoan ezkertiar eta soberanisten kolizioa bildu. Euskal Herriko erakundetara heldu delako edo nola ere bestelako gertaerak ere aipatu behar ditugu. Sistemaren krisia areagotu egin da eta gero eta eraso gehiago sustatu ditu langile, langabe eta pentsiodunen aurka. Espainiako Erresumak Europa osoan emandako lan eta giza eskubide murrizketarik larrienetako batzuk onartu ditu, Eusko Alderdi Jeltzalea bezalako eragileen laguntzarekin. Izan ere, jeltzaleek ez dute inolako arazorik izan eskubideek zapaltzeko joerarekin bat egiteko. Udal eta foru hauteskundeetan jaso dituen babesa eta konfiantzagatik Bildu aliantza arrakastatsua izan da, baina baita beharrezkoa ere, klase politiko ustelak merkatuekin aspaldi eginiko koalizio hautsi ezinari erantzuteko hain zuzen ere. Merkatuek erabaki ekonomiko eta sozialen gainetik daude orain, ukaezinak ziruditen testuak aldatzeko gaitasuna ere dute Espainiako konstituzioa ere. Bere sorreratik, Alternatibak Euskal Ezker Soberanisten artikulazioa babestu du. Proposamenetan eta jaiotzez anitzak diren baina oinarri batzuk komunean dituzten ezkerren elkarlana. Pertsona guztien eskubide guztiak eta Euskal Herriaren subiranotasuna eta autodeterminazioa sustatzen dituenena. Horiek dira, 313.000 lagunen babesa jaso duen proiektu itxaropentsua sortzera eraman gintuzten printzipio komunak, eta Amaiur koalizio berria ere. Jarduera handikoak izan dira azken hilabete hauek Alternatibako militanteentzat arduraz eta ilusioarekin proposamen, programa eta helburuak zehazteko 1000 bileretan parte hartu dute. Gaur, zalantzarik gabe esan dezakegu Alternatiba indartuta atera dela prozesu honetatik. Militante kopuruan, ideologian eta sozialismo multidimensionalaren apostuan indartuta. Hilabete hauen ostean, halaber, argi dugu ezkerra irauli behar dugula mundua irauli ahal izateko. Denbora honetan, milioika lagunen haserrea, borroka eta protestak ikusi ditugu. Afrikako diktaduraren kontrako altzamenduak, likidatzaileen kontrako manifestazioak Grezian edota urrunera jo gabe, Bilboko kaleak jendez gainezka alkatearen eta herrizaingo sailburuaren jarrerak salatzeko auzo bati kulturaren ametsa eraitzi diotelako, kukutza. Alternatibak mugimendu sozialan artikulazioa ahalbidetuko duen eredu eraikitzeko konpromisoa dauka oraindik ere. Egutegiak gogora ekartzen digu. Bestetik, Euskal Herriko normalizazioa politikoa inoiz baino gertuago dugula. Batzuen geldotasunaren gainetik bada ere. Etaren suetena, egiaztatze prozesua, Gernikako akordioaren garapena, ekin desegitea, edo indarkeriaren zati bat amaitu izanak, alabaina aurrean ditu zenbait gobernuen itxikeria, milaka pertsonen eskubide politikoak urratzen jarraitzea eta bateragune. Auziko epaia borroka armatua soberan dagoela eta oztopo dela adierazi duten buruzagi politikoak kartzelara zigortzen dituena. Alternatibak gatazka konpontzeko mugimendu guztien parte izan da eta Euskal Herritarren gaineko tutoretzat desager daitezela exigitu du. Etarena zein auzitegi nazionala bezalako erakunde atzerakoiena. Alternatibak ezker abertzalearekin, Eusko Alkartasunarekin eta Aralarrekin koalizioan Amaiur hauteskunde berrietan parte hartzera indarrak, gogoak eta ahalmenak bikoiztuta duak. Euskal Herri zeharo desberdina mundu zeharo desberdin batean eraikitzeko helburuarekin. Madrilen ahots altzua izaten errazagoa egingo duena. Jakin badakigu alde bakoitzaren batuketa, baino askoz gehiago izango garela berriz. Pertsona oso desberdinen konfiantza eskuratuko dugulako. Haiekin daude gure ilusioak eta gure itxaropenak Alternatibaren bila jarraitzeko.